Sorte apur bategaz Frantzira alduko sarie. Frantziara? Hain gaizki dare gauza gala. Hemen gelditzuko naiz. Ospitalian laguntzia bia gabe. Seguro zan, Gerra hau irabazteko, Europako gobernu demokratikoak geure burrukara batu behar duguz. Gauzak edo eta okerro dijuaz beste handian. Zaitzi beratza usta zolan. Zelan? Alandabe, Frantzia ja ez datoki segurua. Geuretar asko Venezuelera jaten dabiz. Soy el embajador de España en Venezuela. Oaindik etzea jabetzen unik bezulan. Bueltako sinateki Euskadira. Venezuelara joan da ez dugu herri hau eskatuko karamelen. Garai batean ez neban bitxan pentsauko, baina indiferentia da txomin. Bizimela baditxugu. Etxe honetan horrixa baino lehen beti egon da familixia. Igual oinartez gako ezinti zen erregimenan indarrez. Horren ezin dut amore egon. Esate konturatzen zuekin jolasian da bestela. Leister bukatuko da gerra. Orduan dan aldatuko da. Kanpotik diferente ikusten dira gauzak. Eta zuk ez dakazu beldurrik. Arriskutsua da, ondo dakit hori. Baina ezin gara beti iesean ibili.